Eta a ver zelan asimilo dabe atzoko partidue. Seguramente kostau ingoako partiduen zartzie, baina bueno, a ver, partidu aurrera duela ia zartzen dan eta espektakulo bat emoten dabe. Goikoetxea kantxean da, arenatetik López sartuko zaigu. Azkena jokatu duten txapelketa hemendik urruti izan zen, Mexikon, Tolukan, munduko kopakoa entzuten ere, eta protagonistak gaurko lau hauek izan ziren, baina nahaztuta, aldatuta. Orduan titulua, Goikoetxeak eta Lekerikak lortu zuten. Bai, ez, Mexikon aldrebes bokatu ben, nera bizeta ipinitxe bikote oso handixe gozatu zitu eta kasu hartan, ma bueno, Goiko taldeke urtezin garai, ez, Mexikon alturie gaitxik eta pelotibe harina doi eta Tolukan bertan 2014an abizunaren munduko txapelketan ni neu begonitzen barandika taldekekin batera eta orduen beleke kasko gokatu ben eta seguro aurten be lekentzako pronto oso honorretan ba berano honen amogala eta Iñaki be ez hauztina gaitik final hona jokatu ben eta bueno ba igual eurentzako hobeto etorriko izan prontoi izan hori. Pronto iluzia da Gernikakoa, behar bada Lekeren eskubiaren zatezta egokiena, baina beti hemen jokatu izan du eta badaki etekin ateratzen hemen ere. Bai, hori da, ez, ni pentsetot gaur materiala oso importanti izango dela. Pelota bajuaz argi da Goikok eta Lópezek ahal askoz begeitza dukiela, baina bueno, seguro Lekei pelotakin lagunduko ziela eta pelota bizitzaz Lekek oso arriskutsua izaten da. Lehen dabiziko hiru pilotariak atera direnean, txaloak izan dira, baina orain txaloak baino gehiago jendearen marmara entzun dugu. Karisma handiko pilotaria da, bere kantxako maila eta parte. Bai, leke Gerniken batez be jendeazko mogitzen dago, beran kuadreiakuek lagunek oso zaratatzuek di eta asko laguntzotze eta bai. Egitzea karisma asko dukela, kantxan be ikusten da, ez? Atzelaritza izeteko tamainoz ez da oso handizien, nahiko bajue da, baina oso indertu eda eta kantxan dana emoten dago eta hori publikoa transmitio itxote. Ikus bina hundia, erronka ikusteko, lehen dabiziko sakea urdinek aterako dute. Eta lehen Antxon Albertik aipatutako materiala ikusiko dugu. Bizia behar dute gorriek, beraiek ere esan zuten hori, aurkezpen egunean. Baina beste arazo bat ere gertzaliteke, urdinek ere ondo dakitela, pelota biziekin jokatzen. Hasi da neurketa, Goikoetxearen sakearekin, Lekerika. López. Lekerika. Atzelarien arteko jokoa, Goikoetxea, bederatzigarren kuadroan, sartu den arte. Leke. Ego zerkiaga, begira, aukerari gabe. Goikoetxea goso atzera, errebote inguruan, Lekerika. López. Formatik ondo atera du Unaik. Goiko. Eta aizeak eraman du eta tantoak horri. Bai, ez dakit. Hauziako, ez dakit ez da gondo gatu edo oso raru izen da, ze atzera inera, posturia inderra motoko atzera hauziako. Eta lehen da biziko, tanto horretan, gorrien pilotakara guztiak, atzera bia joditu. Eta orain erkiagat berak, ekingo dio bigarren tantoari, beste pelota baten bila dabiltza saskian. Eta Lekerika kanpoan ibili da, ez dakit entrenatzeko hastian dirik etzuen izango, frontoia den menipein. Bueno, bai, entrenago egin izango dago, ez? Ez dakit, guaztenien edo etorritxe da, eta, bueno, Gernikeko ebertako izendazko duzte arazoik euk izango da benik pare baten zailo egin izateko. Baina Perutik etorri da, han izan dira Daniako pilotari batzuk, bertako funtzioak eta bukatu eta gero, oforalditxo bat egin dute etxera itzuli aurretik. Ez dut ezte Perun frontoirik izango zutenik, baina harik eta fizikoak eta zainduko zituen eta forman etorriko zen noski, nahiz eta frontoirekin kontaktoa asteazken arte izan ez. Ba, bueno, lehen berakin berretan egon azpizkaten eta zauzte asko ibili diezela eta
eta mendi batzutan eta ibili die, Peru bakigu mendi altu duzela, eta zauzte, 5.000 eta piku metroko mendi batera igozile autobusek 4.000 metrola, eta baina, bueno, hor bintzete klobulo gorri batzuk eta irabazten urten goan, eta, bueno, haber hauspotik bintzete ondo da bien. Bigarren tantoa jokoan, horriek atera duten pilota berriarekin, Lopezek eskubia sartu du baita, Aritzerkiagak ere, López. Txapelketa gehien udan irabazi dituzten pilotariak, Aritzerkiaga eta López izan dira, ez da rematea berak nahi bezalako izan agian, baina aski izan da, bigarren tantoa markagailura igoarazteko. Bai, Iñaki pizkat ezpiztaut hartu dugu, ez? Partidua hasieri bai, nahiko urrin hartu dugu. Baina, bueno, peloti ondinoke hotza da, eta erremate nahiko motza gurtetze, eta Iñaki ez da ulortu beltzia. Lehen da biziko seta amabostantzora, bigarren ere bai, eta hirugarrenik balego postera izango litzateke. Hogeita mala urte ditu, Aritzerkiagak, eta sarreran esan dugun moduan, Olalanen kontra tanto bakar batez, erabakitako partida, gogorra izan zen, atzo gauean berritxun jokatutakoa, eta ikusiko dugu, nola erantzuten duen, COVID-a ere pasatakoa da duela aste batzuk, eta horrek berak ere, ez dio askorik lagunduko prestakuntzan. Ez, baina, bueno, aurreko tantun ikusigunek, igual, erakustiko ezko beran jokaeri zein izango den gaur, ez? Igual, normali baino valientia ikusiko gu, bakitzelako partidu luzeti itxakolako meni, eta, bueno, igual, ikusgarritasunin irabaziko gu, ez? Errematetan artistie da, dakigu moden, eta, bueno, horretara dediketen bada, ba, igual, irabazten urtengo gu ikusliok. Ies egin dio pilotak lekerikari, ezker hor maikutu eta asko zabaldu da. Kontrakantxara zuzen, joan da. Eta Goikoetxearen zat berriro sakea ateratzeko aukera Gernikako Jaialai pilotalekuan gaude. Gabonetako Openeko lehendabiziko partida ikusten ari gara, gizonezkoena ondoren emakumeen txanda izango da. Goikoetxearen sakea, errematea txokoan, Aritzerkiaga ondo egitira Goiko. Botearen zain gilituko da Lekerika. López. Oso atzean Erkiaga, atzelariari lagunduz. López. Leke. Eskubi zoren dituleta ez dago min egiteko moduan eta lan askatzen du oraingoz. Ondo. López. Errebate garbia izango da, baina hemen kontu zibili behar dute. Goiko horma horrek, kotxoi handi bat ere bai baitauka. López. Erkiaga. Goiko etxea. Oskarren kuadrotik. Erreboteren bila. Lekerika. López. Goikoetxea. Tanto luzea doa. Errebotean herria sartuta. Eta eraman du frontisera Erkiagak. Goiko. López. Goikoetxea. Gipareta. Ederra. Aukera egokia ikusi arte lanean aritu da Zumaiako aurrelaria eta bai dotore bukatu duela bere duen jokaldi horrekin. Bai, eta nik ez dut hau izango ala gaurko partidako toniki, ez? Batez be zaki urdine daukien din, ez? Pelota baju xamarra, ez di pelota bajuek, Gernikako frontengo zelako, baina bueno, zestuen dauzenetan bajuenetaiko izango da, eta bueno, fiskal berotzen da ni seguro barrizatako da bela, eta hoiz ez, atzera domina hau, Lekek onako pelotakin ez da uminazko ditzen, eta aukera oso argizia daukenin, ba, tantue amaitzu eta listo. Erkiaga, gaineti pasa nahi izan du, asko zabaldu da pilota eta kanpo egin du botea. Begira da, zaintzen ari zen,
López pilota barruan edo kanpoan botean nun egingo ote zuen, baina zabaltzen apurka hasi eta kanpoan bukatu du. Hiru tanto jarraian eginda, aurretik dira markagailuan Zumaiarrak, Iñaki Bosa Goikoetxea eta Imanol López. Laukoteko veteranoena, horrelari urdina, 41 urte ditu, eta gazteena Lekerika, 26 gernikarrak. Goikoetxearen sakea, Lekerikaren erantzuna. López. Erkiaga, altura eman, Goikoetxea sartu ala ere, txokoan ederra sartu duen, baina ondo ditzi da. Ariz Erkiaga, López. Erkiaga, ezker hor maikutu, zabaldu egintza jo Goikori, hor arriskoa daukazu maiarrak, ondo leke, azte pelota sartu duen, atzerak aziko ala jauzi eginez, eta tanto. Asira jaldea bizten lekerekin. Bai, hoize da leke ez, lehen komenta gune, pelota oso gatxe bat hartu dau, eta lan da guztik gai izen da Iñaki gainetik bazau, eta Imanol Bizkarte deskolokaute honda, eta ezin izen dau erun. Goikoetxeak egin duen jokaldia ez da bat ere txarra izan, hortxe ikusten ari gara, eta oso pelota zaila sartu du, Ariz Erkiagak, peloteoan segitza ahalbidetu du, eta gero bere atzelaria bukatu. Pelota aldatu, eta atera du, Ariz Erkiaga, López. Lekerika. López. Aukera Goikorentzat. Rebesez jarri da Lekerika. Goikoetxea. Lekerika. López. Goikoetxea. Efektarekin pilota zean bihurritu egin nahi. Lekerika karazorik ez. López. Lekerika. Bote ingo dio Goikoetxeari. Ondo atzeratu da. Erkiaga. López. Aritz. Tanto. Pitzin bat egotu du horma eta erdian gelditu da azkenean pelota. Bai, ez, barrure fun bazan benik ez tot tanto izango zala. Ze Imanol oso atzien egon daureko pelota zuen eta Aritzek hori aprobetxatu nahi izan dugu, baina bueno, angulu errapa dut da lana guzti Iñaki oso zabalera junde honda eta eta tanto itirotu da. Txokoan zulo handia zegoela ikusi dugu errepikapenean eta barrura joan izan baliz agian emaitza bera izango zen. 4-3 Bizkaitarrak aurretik, Ariz Erkiagak aterako du. Eta ikusi dugu Izpastergoak aukera askorik ez duela behar kostatu pelota harrapatzen duenean jokaldia egiten saiatzeko. Bai, hor kontrol handixe dauke eta lehen ezagun, ez? Ez dut uste gaurre partide luzetzi interesetan jakonik eta aukera ona ikusi nabenin bintzet, seguro aprobetxauko da dela. Ondo Lekerika, aurreratu eta pilotean sartuz, López, Imanolek eskubiz, Lekerika, Imanol, oso urrututik errebote batu beharko du Erkiaga, kortik ez dagoen bidaririk egiterik eta zepelota hau txegin duen orain goikok. Hiru pelota hau txegin ditu. Bai, eta hau nahiko erreza, ez? Igual natural hau izango zen errebeza zartzea, baina, bueno, berak eskumiaz konfizantzi duk eta hor oso itxute da holan pelota zartzea, baina, bueno, pixkat igual buru parera zartu jako eta ez da usartzea lortu. 5-3, azken 3 tantoak gorrientzat. Erkiagaren sakearen zain Goiko aurrean errotu eta kendu dio López.
Lekerika. Eta zaila sartu, eta bizarrik hori, seigarren tantoa txaloak Erkiagaren zat. Dalen ezagun ez, aritz baliente bat ikusteko aukeri eukiko gule moten dau, eta bueno, ez da dena ez, artista bat da horra hurrien, eta beste behin erakutsi dago ez, bote pronto sartu, pelota gatxa sartu, eta erozelako erremate edarrein da ben. Lau eta utzeko partzialari esker, alde txoa dute markagailuan, Erkiagak eta Lekerikak. López. Erkiaga. Errebotean gelitu da pilota hori, txula, zazpi eta hiru. Lópezek berak sartzeko asmoa zuen, baina gaiztotu egin zaio pilota. Eta ez du astirik izan Goikoetxeak pelotaren gana hurbiltzeko. Zazpi eta hiru. Partidan sartuago hasiera honetan, orain arte behin, Erkiaga eta Lekerika. Goiko. Gainetik pasatzeko asmoa, bertan gainetuko da pilota. Lau eta zazpi. Zortzigarren tantora iristen direnean, atxeden hartzera geldituko dira pilotariak, eta ez zuten aldapa handia aurrean zutela joan nahi Zumaiarrek, eta gutxienez tanto bat egin dute, eta orain euren pelota ateratzeko aukera izan dute. Iñaki Osa Goikoetxea. Erkiaga, pipareta, ederra. Oso kostau beharra bota dago, eh? Oso aurrien jodau horrek zari ez. Iñaki zuzenien junda eta urratu ez da egin. Ez da oso luzea izan orain arte neurketa, izketan ari dira epailearekin, atxeden hartu edo ez, erabakitzeko. Iñaki kanpora dator. Ez, fizikoki neke handia pilatu da izango duelako, baina behar bada partida den hasiera ikusita, aurkarien bolara eten eta beraie pixka bat ideiak argiteko asmoan. Olaz Oruria, pelotarien tartean sartu da, ez daki protagonistarik baute daukan. Eta hemen ondoan, egin no, ba, bueno, etxera buelta egin deia, ba, urte askuen Ameriketan ibiltze, da, bueno, ba, etxera buelta egin dugu. Da, bueno, Ameriketan, ja, zesta puntio, ba, bueno, etapa bat amaitxu dau, da, bueno, ba, etxera etorri, da, ia hemen beste etapa barri bat azten badugu, da, ba, zesti aurrera atzen badugu da, non hartien, da, bueno. Azken funtzio horretan izan zinen zu, nolakoa izan zen hori lehenengo pertsonan bizitzen? Bueno, ahi izan, ba, bueno, espero egun azkenengo aztia bai hauko zela, baina azkenengo gune gogorra ez dut, baina, bueno, sentimentalmente da, bai, be, ja amaiere ikusi genuen, ja azkenengo gune, amaiera bat, da, bueno, sentimentu asko, da, elkarrega, ze, danon hartien, ba, sentimentu asko izan da, bueno, gogor zamarra izan, baina, bueno, beste amaitzu izan da, beste etapa bat hasiko dugu. Zer moduz ikusten duzu zestaren etorkizuna hemen Euskal Herrian? Da, bueno, ba, oine bastante ondo ikusten dut, ikusten da, jentiek zesta gozi daukela, nahi da, bela, zesti ikusi, eta, bueno, amendik aurrera guztot, jentie, da, bai, zesti gaurre rengo dela, da, ia, danon hartin bultatzen badugu, da, berak merezia bene toki bat hartzen badugu. Badakigu, bueno, Perun ere ibili zaretela, nolakoa izan da esperientzia. Ah, bueno, ondo ibili gara, ba, ja, Dani jogatzen amaitxu, da, bueno, amar bat eguneko porra hartu genu zen, da, bueno, han ibili gara, toki diferentiak ikusi, da, disfruta bat burtsu bat, da, bueno, da, oin, ba, etxerako bultien, da, ba, hemen barri bazi. Oso ondo, inaut, ba, zorterik onena zuretzat, eskerrik asko. Eskerrik asko, ondo, bai.
Eina Osalegi, Danian jokatutako azken jaialdiko azken aurreko partidua uste dut jokatu zuela, oso partidu biribilak atera mentziren azken biak, eta parte hartzaileetako bat, irudietan ikusi duzuen pilotari bizkaitarra. Hemendik aurrera, asko izango dira itzuliko diren pilotariak, eta ea, ganoraz antolatu eta denentzat jaialdiak eta partidak izaten diren. Bai, hori da, ez. Oin arte beti udan egon da hemen aktibitatea martxan, eta bueno, oin hemen dikampora jak ez da naukerarik egongo, ba, berre, hemen bintzet urte osoko, edo bintzet hilabete askotako zozer antolatzeko gai diezan, eta pelotaria danok, ba, martxan egon urte osuen bintzat. Heldu diote lehen da biziko setaren bigarren zatiari, 8-4, Erkiaga eta Lekeritaka aurretik dira, ea indar berrituta itzuli diren Goikoetxea eta López aldageletatik. Lekerika, López, orain arteko protagonista Erkiaga izan da bere remateekin, azken biak dotoreak izan dira, aurreko bietan suerte apur bat izan du, baina guztira egindako lau baditu izpastorkoak. Goikoetxea, Lekerika oso aurreratuta, ondo jarri ditu pilota bien artean, López, keinu egin, baina utzi Erkiagak. López, Tokitxarrean zen pilota hori, aldatu da nola edo ala pilota eramateko Unai Lekerika. Eta utz handia orain Imanol Lopez. Oso pelota gatsa, ez bakarrik zartu, justo atzeko orman errebotian kontra txokau da, eta hor peloti ez jauzti izen da leken meritu ez, da gero oso garbi bota dau, Iñaki pizkatezku zabaldutxu, baina hori baino harina ezin da bota. Epaile lanetan aurrean Aitor Elkoro Barrutia eta atzean Santi Olabe. Erne daude, eta ontzat eman dute Lekerikaren pelotaka da, arasi izan baita. Erkiagaren lehen debiziko pasa, bost egiteko aukera badute, hortik aurrera, zazpitik atzera bote egindeko sake guztiak faltatzat hartuko dituzte epaileek. Bederatzi eta lau, alde polita lortu dute Aritzek eta Unaik. Erkiagaren bigaren sakea, López. Lekerika, gainetik pasa nahi du López Erkiak, lortu du 10-4. Atzen moldatzen den atzeleria da Imanol López, baina oraingoan ezin izan du. Bai, igual zestabarrize dugelako, ez? Zestabarrizen hasieran kostatu egiten da takto hori hartzi, eta igual horri haitzik izango zan. Baina bai, hori pelota hori Imanole normalien erozo eruten da pelota dizena. Ederra pilotaka da, eraman, altura handia eman da Goikoetxea. Erreboten jarri nahi Lekerika, beste aukera bat Goikorentzat, lehengo baino aurrerago eta zabalerago. Txikitu egin du txaparen gaina moztuta, baina artista da Erkiaga hori pilota horiek sartzen. Eraman Lopezek nola aldatu den tantoa, tantoa egitetik gertu zen Goikoetxea pare bat aldiz, eta orain agintzen Erkiaga. Goiko, Lekerika, min egin dezake. Ederra mozketa, baita Goiko sartuzako pilota ere. Erkiaga, nola edo ala eraman, oso aurrean harrapatuko du Lopezek. Ez du harrapatu, 11-4, tanto ederrena izateko bidean zen, baina bukaera kontatu du. Bai, lehenengo Aritzeke kortada oso bat hartu dago, ez? Iñaki gor esker hormie hartu da, ba, igual tan dengoa, baina ez dago hartu.
Da ero baritz leke gotaren kortak bai eskedormi hartu dugu, baina bueno, Iñaki gezartzi lortu dugu. Eta gero hemen, ez dakit ni bestotik Iñaki bizkat ezpiztu bindala, ez? Aritzek buena ipini dugu bakarrik pelotie, Iñaki tempori zaurra neuki dugu, baina Imanol lagatze eta Imanol ez taldu. Azken lau tantoak jarraian egin dituzte gorriek, aldeak gero eta handiagoa. Sake arroa. López. Orain utxa, erkiagak egin du, pelota ikutu egin baitu. Epailek, hala, adierazi dute. Bost eta hamaika. Ez dakit ikutu da ben, baina berak, beran burua zindaben gestu baitxik bitu da guen itzako epailek. Zenin, kauen, hori zen, faina uleke moen esan da guaritzek eta hori txaitxik bitu. Ez dakit ikutu da beno ez, baina bueno, beran buru epera salatu dugu. Zu epaile lanetan ere, ohituta zaude eta detaile txiki horietan ere arreta jarri beharra daukazue. Bai, askotan ez da erreta, ez, oso kirola azkarra da eta dana ezin da ikusi. Orduan, ba, bueno, askotan entzun debe pitau imida eta beste batzutan, ba, pelotari zan erreakzioen arabera. Goikoetxea. Erkiagak barruan da. Gora joateko arriskua bazuen pilota horrek, baina azkenean ederki libratu ditu eta pelota atzean gelditu da 12-5. Hasieran hiru tanto jarraian egin dituzte Zumaiarrek, baina gero banaka doaz eta horrela nekez jamango diete aldea kontrarioei. Aritz Erkiaga. Ondo ketu dio Goikori. López. Lekerika. Imanol. Atzelarien arteko jokoa. Erkiaga, erreboteatu, Goikoetxea. Jokoan utzi, iritsiko ote da, bai. Atzera Lekerikak, indartzu. Oso bizi atera zaio pelota saskitik, Goikoetxearen errebotea eskubiz. Barrura. Iritsiko dira, bat ezpara bestea, Goikoetxea. Lekerika. López. Ondo sartu da, eta Gallaskoak saskian ondo sartzen ari da Gernikako atzelaria. Agutzi egin dio Aritzi, eskubiz erreboteatu, Imanol, Erkiaga, Ezi, Amairu eta Bost. Egindakoak eta aurkariaren opariei esker, zulo handia. Bai, eta partido raro, ez? Ni pentsatzen nuen Aritz izango zala pizkate flojo hasiko zana, ez? Atzoko nekie dalata, baina Imanol eta Iñaki ikustu itxot pizka ez dakit ezpizta dute, desenkantza dute, egizia da denpori da duela, igual partido ofiziali jokatu barik, ez? Munduko kopatik ona ez da partido jokatu, eta igual hori akusetan egongo diez, ez da normala, eureglako pelotari bi, ba, alako gutzek egiten egotia. Sake luzea, bigarren aldiz, Aritz Erkiagak, horreli beste hiru, egin ditzake, jarraien ez baldin badira. Erkiagaren sakea, askoz laburragoa, gurutzatua, López. Lekerika. Goikoetxea, pelota ona du hori. Erkiaga. López. Erkiaga. Tanto. Bakarra falta ze, lehendabiziko sakea, lehendabiziko seta irabazteko Erkiaga eta Lekerikari. Euren tokia aurkitu ezin darabiltza Goikoetxea eta López.
normalean egiten ez dituzten akatsak eginez. Altzaia zen, oso gertu zeukan Jaceko Orma Lopezek. Amalau eta bost. Oikoetxearen jokaldia, bai. Hor hilo bizi sartu da. Arriskatu behar egokituko zaio berari lehen da biziko joko hau bukatu baino lehen. Bai, eta bigarren baten be bestera batera jokatzi pentsaukiko dago, ez? Oin momentu nabize moduen bera tanto ikinezin edabil eta Imanol bastante joko eskampo ikustote, ez dakit kantxan leperan leku etopago ezinik eta bapebe minik egin barrik kontradizu. Oiko den sakea, Erkiagaren bipareta, amabost eta sei. Odolkiak gordainetan, dio esaerak, horixe gertatu da, Goikoetxeak errestuarekin lortu duela tantoa, eta urrengo jokaldian, gauza berbera egin diola, Erkiagak Goikori amaitu da lehen dabiziko seta, alde ikaragarria markagailuan, eta bigarna hasi bitartean, Olatz Feluriak, beste norbait gerturatuko digu ea zernolako impresioak jasotzen dituen lehendabiziko setau ikusita. Alde handia kantxan eta behar bada espero etzen aldea gainera, Antxon. Bai, ez, hasiera batetik onlako parti bat antolatu zunin ez tozu lako alderik espero ez, agero pizkate gainien gau ezen ope aldrebez espero gendun igual, ez? Igual aldi egongo bazan igual beste partera espero neban, ni neuk bintzet. Eta ez da holan izen, aritz diferente bat ikusten gara, ez? Balienti haue, ez da unai partidi luzatzi eta rematera hausart dabil, gaina ondo azertauaz, eta leke hon batekin lagundute, ba, bestien akatsak aprobetxau ez, ba, oso zeterozu erundabet, gaina ber, bigarren zeta berdin itxun da ben. Azto berritxun, aipatu dugu, Arbek partida bat jokatu zuela, bestea Erkiagak eta Olaranek, Arbek Baskaren kontra sufritu eta irabazi zuen. Bai, hirugarren zetien irazi ban, bost eta lau, lau eta hiru galtzen juzan, pelota oso gatxan sartu behar zetitxun lau eta hiru galtzen zoiela be. Baina, bueno, azken nien ofizizioz partidu irabazi lortu ban, eta, bueno, a ber, semifinaletan aritzen kontra zelako partidu itxen da ben. Buruz buruko txapelduna da Jokin Arbe, atzo behin ipein, eutxi ahal izan zion, aurrera egiteko aukerari, eta aurrengo aurkaria, Aritz Erkiaga izango da. Txapelkita irabazita dagoen, beste pelotari bat, Olatz? Ba bai, bueno, beste pilotari bat aurkitu dugu hemen publiko artean, Jon Zabala, Gabon. Hola, Gabon. Zer modu zaude? Ondo, gustora, olako partidu ikusten, ja gogotzen egon, olako figura ikusteko. Zertan ari zara azken alian, kontai guzu. Bueno, oine gehitxo mapa biharrien, da gero ba entrenetan crossfit eta fiziko apurro bat preparetan, ba, ia datorren dudako aukera bat, ba, oin ba fiziko apurro bat entreneu, da gero ba kantxan ordu gehitxa zartu. Zasoi honetan partida nahikoa jokatu dituzu txapelketa garrantzitsuak ere bai, urte amaiera honetan ze balorazio egiten duzu? Ba, urte hona, esango neuk kantxa aldetik urte hona izen dela, hainki izartu dut, eta ber, aukera gehiago moten da, ni neuk alegin dana ingutxo erbintzat. Zasoi betean ikusten zara aurrengo urterako? Ba, hortxe, ondi nobe, ba, ena pelotari fijo bat, eta ba, biharri segidu dier, neure aukerak lortzeko, eta ba, entren hau, ez dik ezioten. Zundo, ba, gozatzen utziko dizugu, eskerrik asko, ondo pasa. Eskerrik asko zeue, agon. Jon Zabala, tarte bat egin zuen bai, txapelketa ofizialetan, eta bere asmoa, berriz ere muturra sartzea izango da, goi mailako pelotari guzti horien artean. Oraintxe bertan hasi da bigarren seta, pelota aldatu egin dute gorriek, sakea Erkiagak atera du. Lekerika. López. Eskubiz. Unai Lekerika. Goikoetxea.
Ezin orain lekerikak pilotakadari eutxi, aurreneko tantoa urdinentzat bat eta huts. Eta bida be urdinek, euren burue aurretik ikustie. Ia moral bizkat hartzen da benia, ez da kantxan sartzen dien, eta biharren zeta bintzet, haunke gitxienez parekatu izetio, eta gero ba, irabazten badabe, eta irugarren zet batera bago ez, ba, emozin jo bizo guztu. Iñaki Osako ikotxea, sakea ateratzear. Hor da Zumaiarra, labur, balekoa da sakea, gara iziritsi da Lekerika, jota hartu eta atzeratzeko, López. Leke. Goikoetxea. Oso aurrean errebotea Aritzerkiaga bote egin arazi, iritsi da Imanol, eskubiz atzeratu, Leke. Goikoetxea. Hauzo bat atzera egin behar izan du, jota botea egin eta gero harrapatu alizateko. López. Zumaiarra nor baino nor indartsuago Lekerekin atzeko kuadroetan Erkiaga sartu den arte. Goikoetxearen zaterre botea, oinak behar bezala ez ditu harra zeko demorarik izan. López. Erkiaga. Lau pilotariak lanean. Aukera egokia ikusi arte. Ondo errebotea Goikoetxeak atzeratu tanto. Bi eta utz. Lehengo sistema zarrarekin, 15:06 partida hasizkero, lan nekeza izaten zen, psikologikoki eta bar, pilotarien tzat, baina orain set sistema honekin utzean abiatu dira biak, eta horrek aukera gehiago ematen dio lehen da biziko zetain atzetik, hain galduen ari. Bai, partidu asko aldatzen da, ez? Gaur bertan, imaginau, urdinik irazten da bela azken nien, seguramente tanto gitxi hain da iraziko leuke. Baina, bueno, hori da gaur egungo joko sistemi, eta, bueno, horrela moldatu bida, eta jokatzen jakin, hanbeen be jokatzen jakin bida. Batzutan, zeta igual juten lagabizu eta urrengora inderra gorde, edo tanto danak itxen aprobetxau, bueno, hemen estrategizia diferentik emoto itxu honepe, eta da buena da, zik pedorraz jokatu bida. Goikoetxea, eskubiz atzean, Erkiaga oso aurrean da Goikoetxea eta mama harrapatuko du pilota hori, bipareta horrekin ez du barkatu, hiru eta huts, lehen berizi tantoa lan du, eta bukatzeko aukera etorri denean, bukatu. Bai, eta emoten da Iñaki jauzo bat emon da bela aurrera, ez? Ezan da unen lehen, lehenengo zetien ez da izen kapasa tantu amaitzeko, iman hor leheneko deskolokautu ikusigu, eta bain bat ez bebera da biltizkat gurditxik tireka, eta zeta zira honetan bintzet, iru tanto itxi lortu itxu, eta berre, holan segitzeko aukeri dauken. Iru eta huts. Goikoetxea eta Lekerika izan ziren Tolukoan jokatutako munduko kopako irabazleak. Gaur atzelariak eta aurrelariak aldatuta ari dira orduan. Azpi txapelunak Erkiaga eta López izan baitziren. Erra zarrapatu du Goikoetxea pilota hori eta batzean bukatzen saiatuko da. Aukeratxo bat etorri zaio Lekerikari, baina ez du pilotarekin bat egiten asmatu. Ez, aurre Aritzek errematenko eskaza bota dago, ez? Oso dejada altue bota dago. Da, azkenien Iñaki erret pentsete bana, baina gehitzako estabako, ez? Erret zentezala emote bana, baina azkenengo momentuen pelotik izkia gatu inda. Baina ez dago arazorik euki pelotik zarteko, eta eroa Lekei lantxarrak ipinitzez, eta Lekeik ezin izin da. Oso bestelako hasiera izan du, bigarren setak. Sei tanto eginda bukatu dute lehen da bizikoa Gipuzkoarrek. Eta bigarrenaren hasieran lau badara matzate eta alerik ere ez aurkariek. Goikoetxearen sakea.
Lekerika. López. Utsa orain. Erkiagak. Eta oin sartzen da hor pizkat aritzen da buruen ez, eta bost eta utz. Ondio kasko batzen da, baina, bueno, zer bat irazitxe daukegu. Atzo partidu jokatutena, igual, bai, arrizgau bai, laga ez da guingo, baina igual langitxitzu hain de jokatuko duzet honetan. Bazpa dan, be. Izan ere, hirugarrena bostera da, eta hor, asko zere faktore gehiago, izan behar dira kontuan. Seigarren tantoaren bila urdinak. Lekerika. Goikoetxea. Erkiagaren errebotea. Goikoetxea. Leke. López. Lekerika mendean hartuz. Erkiagaren errebotea. Eztu minik egiteko aukerarik izan. Oso ondo utzitakoa Goikoetxeak. Sei eta ut. Hau beste Goiko bat da. Bai, ez, lehen zagune, pulso bat emondo gaurra. Berap, hamen daula esati nahi dau, ondinok jokatzeko gai dela eta erakusten da bilez. Bigarren set honetan momentuz bintzet, erakustaldi bat emoten. Oso gustoko pilotalekoa du Goikoetxeak Gernikakoa. Garaipen ederrak lortu izan ditu hemen. Eta gustora etorri hori da ona, katedralera. Jokatzera. Tantoa egin ezin da orain, gorriak dabiltza. Hortxe du aukera Erkiagak eta ez du markatu. Indar askorik gabe, baina Erki markatu ditu. Ezker horma frontisa eta lurra. Bai, eta Iñaki zuzenien junda, baina bueno, ikusi dago ez ezala heltzen. Perfekto bota dau. Imposibli heltzia. Saskiaren bila datoz atzekaldera Erkiaga eta Lekerika. Pilota berriarekin ekin beharko diote eta ura berotu arte pixka bat itxaron. Ea Lekerikak eskubiz min egiten ote duen. Horixe esan zigun joan den larun batean Ariz Erkiagak, seinale ona litzateke dela Lekek eskubiz tanto asko egitea, baina orain arte ez du aukerarik izan horretarako. Ez, eta ez bakarrik Lekek eskubiz, ez, eperape badaki peloti bizitzuzkero errebotetik min gehiago da bela, eta bai, Lek esaten da, baina, bueno, perape pelota bizitzen nahi dago, eta berre, aber topetan da ben, zet honetan biko dabe. Bat eta sei. Ote egin da antzeman dio, Lopezek, itxuera bera, zernolako ezaugarriak dituen pilotak. Erkiagak atera du. López. Aritz. López. Frontisetik ahalik eta urrutien pilota jarri nahian. Marrera atzeratu da Erkiaga Lekeri laguntzera. López. Atera Zumaiarrak. Goiko. Lekerika, bote egin araziz, pilotari, Goikoetxea. Aurkariak nundiren zeharka begiratu. Atera pilota. Ez du Goikoetxea pasatzerik izan. Errebote izango da hau. Erkiaga. López. Goikoetxea. Lekerika. Ez da txarra.
Ipar eta egin du bertatik eta azte tantoa. Azte tanto egin duen Ari Zerkiagak. Maixua da gizarretako jokaldiak egite, baina gehienak ez ustean harrapatu ditu hemen Gernikako pilotalekuan Ispastergo magoak. Bai, eta batez begoiko, ez? Ez da goiko pelota errebotien airera juteko zera, baina inguen emoteban pausori emoteko asmuaz jundala eta justo aritzek perfecto botatzen. Bi tanto hon egin ditu bigarren set honetan, baina oraindik urruti daude aurkarien gandik bera eta Lekerika. Atzelariak lanean Imanol López. Leke, ondo gurutzatu dio Imanol. Ozta, sartu dut pilota saskian, jautzi eginda. Baina aurre hartu diona Lekerika. López. Goikoetxea. Lana pilatzen ari zaio atzelari gorriari. Goikoetxea errebotera. Oraingoan aurrean zuzen erreboteatu dut. Moztu Goikoetxeak tanto. Azpi eta bi. Pena zuen aritze pilota ikutu egin duelako, baina sartu ez. Bai, eta hor pilota asko sartzen da baritzek, ez? Orduan, seguro Fedi azkundala sartuko gala, baina... Baina inakik oso abidea duran dize motze, esker hormi ikutu dau. Dar, ba, esker hormatik zelan urtengo da jakitxe eguneko egun ezin da jakin, eta ba, ez du zartzi lortu. Lehen dabiziko setean zazpi eta iru aurretik ibili dira gorriak, orain zazpi eta bi aurretik ditugu urdinak. Asko aldatu da. Atxedenetik aurrera seta. Arriskatu egin du sakean Goikoetxeak, labur-labur eta indartzu aterata. Lekerika. López. Erkiaga. Errebotea Goikok eskubiz. Lekerika. Ipareta. Ez du harrapatzerik izan. Hiru eta zazpi. Ondo engainatu da Uñaki, eh? Eta azkenengo momentu arte eskutatu da, ez da espero izen. Da aeropote handize mon da, da ez zinizun da Goiko keldu. Hortxe duzu, errepikapena. Gorputza zelan eskutatu da ben azkenengo momentu arte. Aritzen sakea. López. Lekerika beste bat, hau ere bai, hau ere bai. Hau are zailagoa eta hobea ejekuzioari dagokionez. Bai, bai, askoz behatzera guatik, alturaz eta be baju haue, zarera heldu da eta oin be Iñaki pentsakoan bi segitzen ez tostez botako eta bai botabe. Atzeti doaz markaga joan, baina atze lau tanto egin dituzten bien artean. Bibi pareta Erkiagak eta beste hainbeste Lekerikak zein baino zein ikusgarriagoak gainera. Erkiagak hiru pasa egin ditu. Lau eta zazpi piztu da Gernikako publikoa. López. Lekerika. Ikutu aldu? Bai. Dos eta zazpi. Ez dutzen ari dira kontuak hemen. Barrura sartu da. Lehen da dizi aire zarrapatu nahi izan du. Ikutu egin du. Eta batzeko epailea Santiolabe erne zegoen.
bigarren ahalegin egiterako falta adierazia zuen. Erkiagaren sakea. Goikoetxea. Asko aterako da. Eraman Erkiagak. Goikoetxea. Lekerika. Aurreratu Gernikarra eta agintzen hasi López. Ekoetxea, utz orain Zumaiarrak 6-7. Sartu orduko botatik nahi zen dau, ikusi ginda ez? Kostaue botata junda, baina peloti sartu jaztu dago. Horain arte utzik egin gabe zauden bigarren setean Ekoetxea eta López. Eta hau behi, hau akartzat hartu beharko dugu. Sei tantoko aldea izan dute markagailuan Gipuzkoarrek. Arrapatzeko aukera bizkaitarrek orain, tanto bakarrera baitaude. López. Erkiaga. Lekerika. Goikoetxea eta Erkiaga sartu dira orain jokoan, baina biak ere pelota atzeratzeko, lehen da biziko aleginean ezin izan du Imanolek aukerakoa geldituko zaio oso aurrean. Erkiagari, gainetik pasa, bertan geldituko oteren alase lortu du, txaloak Aritz Erkiagaren txat. Bai, ez horra Aritzek ez da inoz parkatzen, oso oso aurrien hartu dau, hiru aukera daukez, bi aurkari, leku batek libre gombi dau. Ikusi, argi ikusi dugu Imanol Barrure zoiela, eta bueno, atze dana libre, tanto erozue. Zazpi eta bateko partzialari esker, bat egin dute markagailuan. Eta orain sensazio hobeekin, gorriak izango dira. Bai, total, ez? Zeitxe bat, ez zeitxe bat hasi dien. Eta gainera eurek pelota barrizatata eta holande badabit, ba, pelota hau eurentzako hobetzen jumbidau denpora zuen, eta moralmente be seguramente eurek gora eta urdinek igual bajatzen hasiko di, eta haber urdinek buelta moto gaiti zen. Erkiaga, hortik ere bai, handa ordea goiko, aukera orain Zumaiarrak, atzean bukatu nahi du eta bukatu egingo du. Ederra, goikoren eskuinkada hori, errebotean hilda, eta atzeen aldira, abantailatxoarekin, Gipuzkoarrak joango dira, baina arrisku bizian dute orain seta, oso ondo, bideratuta izan entegero. Kantxan dira pilotariak, eta ez dakit, ez ote duten atzeena egiteko asmorik, ez dirudi. Ez dago moten ez. Lehendabiziko setean, naiz eta ordu arte pilotaka da gutxi jo izan. Goikoetxeak eskatu egin dio epaileari bazegokiolako, baina oraingoan inork ez du eskatu. Eta jarraitu egingo dute. Hamabost tanto jokatu ondoren. 8-7. Goiko eta López aurretik. Lekerika. Ondo López. Lekerika. Luzatu pilota Lópezek. Lekerika. Goikoetxea. Erkiaga. Goikok eskubiz erreboteatuko du. Azpitik heldu behar izan dio pilotari. Erkiagak ederki jarritakoa. López. Lekerika.
Imanol. Bekoetxea. Bigurri zijoan pilota horri eutxe egin dio Lekerikak. López. Eraso betean Zumaiarrak. Bekoetxea. Eskubia erabili du azken bi pilotekeetan. Lekek barruan otera ez. Lanaren poderioz lortu dute peloteoa parekatzea eta azkenean tantoa beraientzat. Bigarren set honetako bigarren berdinketa. Joera aldatu dute bizkaitarrek eta orain aurrera itxaropentsu begiratzeko moduan dira. Zailena egin baitute, 6 eta utzekoa gainditu. Arkiaga arro-arro ateratzen ari da, goiko saiesteko eta Goikoetxea berriz, bizi-bizi, pelota gurutzatuz. Eta Arkiagaren hanketara jokatuz. Oso luzea pilotaka da, nola edo ala eraman Arkiagak, López. Airez, Lekerika, Eskubiz. Bote egingo dio Goikori. Ondo. Nola, sartuko den pilota hori. Esku bakarrarekin Lekerikak. López. Erkiaga, aukera Goikoetxearen zataurrean. Txapapera, txapapera, errezena gainean sartu eta tanto egitea balima zen ere, azkenean huts egin du eta aurkariak aurretik jarri dira lehen da biziko aldiz, bigarren setean olatz. Olatz Foruriak nahi duzunean hitz hartu. Zaigu, olatzen hitzik inizten, horre bai. Zatxo batzuk izan ditugu orain bai, Jokin Arbe, Gabon. Opa, Gabon, olat. Bueno, zer modu zaude? Ondo, ondo, beste da baten hemen ez, partidu ikusten. Normalien kantxa, bain publiko modun. Atzo bakarkako, bueno, txapelketan aritu zinen, garaipen askuratu zenuen, baina horrez dakite min hartu zenuen momenturen batean. Bai, bai, horre lehenengo setien, bosta bostun ginen momentuen, holan frenada baten, giroi txikitxo batek emozten hemen eskerreko hankan. Baina, bueno, gaur hankie bastante gogortuta duketela jaikinaz, eta, bueno, ikusiko dugu ader zer dan, espero ezer larrize esetie, partidu amaizio lortune ban, eta, bueno, horrekin, ba, bastante gustora. Bueno, Hondarribian txapelduna atera zinen, iaz ere bakarkakoan txapeldun, sasoi ezin hobean, txapelketa honetan ere, bueno, txapelaren bi hankak uzten badizu. Bai, hori da, hankie lagaten moztu, ba, bueno, gerra bizkate emango gu, bueno, oso gatxa izango da, ba, urten urti errepikatzie, baina, bueno, ni disfrutetan alein duguna, beti itxute moduen, eta, bueno, haber, emaitzape alde jausten badia. Ondo, bai, azkar zendatzen zaren eta ez den ezer gozatu, eskerrik asko Jokin. Oso, ondo, eskerrik asko. Jokin Arbe, gaur egungo buruzburuko txapelduna, atzo lehen debiziko kanporaketa genditu zuen eta aritz Erkiagaren kontra jokatuko du urrengoa, eta hemen, lehen goiko gutxegin baldin badu, orain errematean asmatu ez duena Erkiaga bera. Bai, eta behatzine ez, bigarren zeta momentu dezizibora heltzen dabil, eta berzeinek aguntetzen dabe nobeto ez, aritzek eta lekek ja partidue amaitzeko, edo Goikok eta López giruaren zetu bat ez duteko. Arrapatu egin du pilota hori Erkiagak eta atzean oso gaizto jarri, bertan geldituko da, arazar egin duen López. Gia jatokin ketuen, ezinezko atzirudien, baina eraman du, gero beste aukera bat behar izan du Erkiagak, baina helburua lortu dute, bai pelota zaila eraman duela Imanol Lópezek. Bai, ez baina emoten ez, helduko zani, baina eruteko gai izen da, eta gero kortada abe Goiko heldu inda, ez dago
ez da usartu, baina bertan egon da. Esku muturrarekin nola lagundu behar izan dion pilota horri Zumaiako atzelariak. Zekotxea eramateko edo sartzeko zorian egon da, baina ezin izan du eta aurretik gorriak dira 10 eta 9. López Lekerika. Lekoetxea, ondo. López. Leke. Lekoetxea, hotel astar pelota zaila sartuz. Ote arroegi egin dio Goikoetxeari, ez du sartzerik izan, baina pelota bihurria jarri du batean Lopezek, eraman hori ere Lekerikak, ez da nitsi. Ez da buena heldu, baina oso pelota gatzea egun dago, eh? Ez zorbaldie guztiz, lehizu nahi berezen dauz, ez oso eskumera jugako eta txapara heltzi eben eko egin dago. Hau ere, ederra izan da, Erkiagak atzeratutako pilota. Gero, sartu ondoren. Oso eskuman gatu jago eta, ostra, hortik frontizera peloti botatie meritxo handiko esportu izan da. Laugarren berdinketa jarraian, 10 ditugu biak. Etxea gure edatera, ondatzeko bunkerraren ondoa, zutatu da une batez kantxatik, baina berriro hortxe da Zumaiako erraldoia sakea atelatzeko prest. Indarra ematen ari zaio sake bakoitzari, hala ere aurrekoan sartu gintzaio Erkiaga. Goiko, mozteko ez da txokik txarra, hori segiten zaiatu da Lekerika. López. Eko asko ditu Imanolek eta ikusi duzuen nola moldatu den Motz gilditu zaion pelotari eramateko. Goikoetxeak ere bai, moztu. Bai, bai, bai. Etekina atera dio aurrean arrapatutako pilota horri. Bertan zen Erkiaga, baina pozoia eta indarra zeraman pilotak. Bai, ez, lehen aurretik zuk izazu kortai udateko aukera oso neukia dela, baina ez da upapeo kortabona gota, behatzi kuadrure Lekek oso erretzerun dau, baina hau bai ez, hau perfecto gota dau, esker horman justo aritzelduko zan momentuen joti esker hormi eba, horrek ondiok isa zailtzen dau eta perfectu izan da. Narago gatza eskubi horretan. Bai, 50 urteuk ez, baina ondiok zelozi bizi botatzen dau. Goikoetxearen sakearen zain aurrean Erkiaga. Lekerika. Goiko. Leke. Zuloan sartuta. Goikoetxea erasoan. Ditu egin zaio pilotari Erkiagari, eraman du, baina nahi duen egiteko moduko pilota du. Iritxe egingo da Erkiaga, bere burua saldo egin du Goikoetxeak eta orain. Gozo, gozo pilota errebotera. Saiatu da Imanol, baina ezin. Amaikana aukera ona alzarri galdu du Goikoetxeak bitantoko jartetxoa zabaltzeko. Bai, ez, tantu egin deukidau, dejadie bota, biparetza bota, atzera bota, eta nien eukidau tantu egin de, eta oso dejada arrue bota dau, aritzek entzien lortu dau, eta aritzek ez dau parkatu. Hende azutik jarrita, horrien azken tantua ospatzen, egira, erraz iritsi da, keinua biparetza botatzeko egin, eta ondoren, Lopezen gainetik pilota errebotera. 11ana. 5. berdinketa jarraian. Lehen txetak ez du orekarik izan, bigarrenak ordea bai. Osoa jaso du hartzeko epaileak, 4. pasa du.
Earkiaga. Beste bat. Egin dezake oraindik zigorrik gabe. Berehala joko dugu, Olatz Foriuriaren gana. Urrengo tantoa ikusi orduko. Earkiaga. Goikoetxeak harrapatu, tanto izango da. Lekerika aurreratuta zegoen aurrekaldean zaintzeko laguntze aldera, ezin izan du 12 eta 11 agurdin, Olatz Foruria. Bueno, eta beste pilotari bat agurtu behar dugu hemen, Gernikako Masters-eko azpitxapelduna, eta bueno, pilotari handea gabon, Xabier. Opa, gabon. Bueno, zer moduz ari zara partida ikusten? Ba, bueno, ba, oso pozik, bueno, Ameriketatik heldu gara, eta holako partidu bat ikustie, ba, oso politxe da, ezta? Ikustu dute maia hona moten dauzela, eta oso ondo, oso ondo. Konta eguzu, nolakoa izan da Ameriketako azken txampa hori? Bueno, ba, oso gorra, azken ningo azkia zaurreto, oso gorra. Eta azkenengo egunek, ba, ez dizien errezak, eta ba, negar batzuk ben jauzi dira. Negar batzuk jauzi dira. Negar batzuk jauzi dira. Bueno, horrek bide eman dezake orain hemen Euskal Herrian zesta indartzeko edo? Bai, hori espero guzta. Nik uste dut, ba, bizela hor, ba, tramitien txapelketa bat sortzeko, eta nik uste dut sortuko dela. Eta nik uste zen bidala. Nik uste ez da punti dekola, oza, jenti dekola segitzeko, eta guke jolazteko go asko gaztor gara, eta pelotari asko gauz amen, maio goteko, nik uste. Eta azkena ja gaur bihotza suposatzen du zatitu, eta Imanol zure azken bikote amen Euskal Herrian eta Aleke lagun handia. Ba, bueno, gaurre partido como amistoso bat da, baina nik uste dut ni leke gaz noa. Barkatu, Imanol. bizi guztitxik ez etxe hot. Zazki urte bat ez gara bizitzen. Ni leke gaz noa eguneko egun. Osondo, ba, gozatzen utziko zaitu eskerrik asko, Xabier, gabon. Vale, zuheri, eskerrik asko, gabon. Xabier Barandika, bertako mutila, lekerik egin txiki-txikitatik azitakoa. Daniako pilotari izan dira biak itzuli dira. Eta hemendik aurrera etxean eta etxe inguruan honen emateko prest. Eta zoragarria, azkena Goikok egindako tantoa. Bai, ez, pipare oso ona bota dau eta 13-12 tanto decisibutan sartuteia eta a ber ze pasatzen dan. Imanol López konzentratuta zain. Utz, decente egin dituzte, berak eta Inekik lehen da biziko setean. Baina zuzendu dira bigarrenean eta tanto batez aurretik dira. Bigarren setau bukatzear dela, bipar eta daun Earkiagak. Azpi, berdinketa, bata besteren atzutik. Eta lehen antxon Albertik esan duena, beteko litzateke Goikok eta irabaziko balute, alegia, tanto gutxiago eginda irabaziko luketela, ziur. Bai, bai, ja oinezko bai, ez? Neitxe boste eta utzi irabazi urdinek irugarren zet hipotetiko baten, ba, guztire gorri zei tanto gizai indukiko ben. Baina, bueno, hori da sistema honek daukena, eta danentzako barriña danez, ba, ezin kexau. Ez. Earkiaga, espaldi sustraituta dago, sistema hori eta jendearen onarpena ere badauka. Alde txarrak izango ditu, baina onak ere asko. Amairuna, bigarren seta. López, ardura handiagoa. Zumaiaren zat, 15ra iristen ez badira, partida bukatu egingo baitzaie. Beste aukera bat izango lukete bizkaitarrek, hau galduta ere. Goikoetxea. Lekerika. Goikoetxea, azpitik, ondo Lekerika. López. Barrura errebotea
Erkiagak, López, Eskubia sartuta, atzeratuz. Lekerika. Utzi aurrelariari errebotea dezan. Imanol. Zabaldu egin zaio pelota, ondo Erkiagarne zegoen salbatu du. Eta gintzen Lopezek segitzeko asmoa du. Errebotea Erkiagarentzat, hortik zerbait egin dezake. Indar gutxirekin normalatu López. Laugarren errebote izango da tanto honetan. Imanol López. Leinaki zelan zabaltzen da, eh? Lehen pare bat bipare zartutez eta oin errebote eta doienin zuzenien zabalera joten da. Eskura eman dio bipare eta Iñaki katzean bukatu nahi du eta bukatu du. Akatsa orain Erkiagaren nahi izan da. Erdibidean gelditu da bere jokaldia. Ba, Inderri bari bota dau eta ez dau engainau. Orduan ba, Iñaki erretze heldu da eta... Lehen ere antzeko aukera bat izan du eta bukaera berdintzua izan da. Gurutzatu eta iaia boterik ez du egin pilotak. Partida luzatzeko aukera paregabea dute Goikoetxeak eta Lopezek horretarako tanto hau edo urrengo egin behar, urrengo izan beharko du. Erkiagak ez baitu barkatu. Lehenengo zetien Iñaki sartu da hilo bizi, oinguen aritz, eta malaune. Aurreneko aldiz zazpigarren zenbakian egin dute bat markagailuan, eta handik atzera zenbakiero bat eginda ditugu markagailuan. Azken tanto egiten duen bikoteak erabakiko du partidaren nondik norakoa. Goikoetxeak eta Lopezek egin ezkero luzatu egingo dute, hirugarrenera joko lukete, eta bestela partida bukatutzat utziko lukete Erkiagak eta Lekerikak. Unai Eskubi zondo Erki Lopez bera ere. Erkiaga López Garitz Imanol López toki oso gutxi zuen, baina ederki moldatu da Goikoetxea. Erasoan orain Urdinak, oso pelota zaila atera du hormatik Lekerikak. López Lekerika zer dote dabil pentsatzen, min egite Eskubiarekin. Ederki utzi dio Imanol Lopezek. Gaizto dago Lekerika, gaizto jokaldia noiz nahi egin dezake. Ondo pelota zaila ateraz Goikoetxea, hau ere zailea doa, tanto. Hirugarren setak erabakiko du. 15-14, tanto batar batez irabazi dute bigarren seta eta azkenekoak erabakiko du. Sufrituta lan asko eginda, baina gutxienez partida nahi zuten tokira eraman dute irudian ditugun bi pilotari hauek. Bai, hori da, ez? Eta oin eure datoz beti gora, ez? Bigarren zetak irabaztik beti hirugarren zetera plus hori emototu, zeus datoz beti gora. Eta ber, hirugarren zeta. Bederatzi tantoko aldea izan da lehen da biziko setean, bigarrenean bakarra bikote bat eta bestearen artean, baina berdin balio dute biek. Orain bost tanto egiten dituen bikoteak irabaziko du Gabonetako opena. Lekerika saiatu da hiru pilota Eskubi zarrapatu eta lehen da bizi bien tartean sartzen eta bar pelota biziarekin ari ziren, baina defentsa ona erakutsi dute hor aurkariek. Bai, nik pentsatut, biparetzen bat igual jauziko zala. Augustuen be finalien azkenengo tantu biparta ziban eta lehen be ikusi guz beste pare bat eiotzule eta pentsatut, igual botako hau.
Baina egizi da, pelota zona gota txula landa uste Imanole pelota gatz bizartu txu Gero leke berape bai hartzeko orman pelota gatz bizartu txu Baina bueno, zantu azkenien urdinen alde jauzi da eta irugarriz eta dukegu Sakea gorriek aterako dute, tanta gehiago egin dituztelako aurkariek baino Eta gutxienez, pelotaren abantailatxoa izango dute Bai, hombre, bost tantora oso harindoi eta beti lehenengo zaki noberan pelotia zogaztie ba. Aldi edauen imintzet peloten artien importanti izetzen Unai Lekerikaren zain beste hiru pilotariak kantxan oraintxe etorri da Gernika Lumokoa eta une batetik bestera ekingo diote set erabakigarriari bakoitza bere tokian da eta badoa Aritz Erkiaga boskarren setari hasiera ematera López Lekerika Gurutzatu Imanolek, Erkiaga Goikoetxea Lekerika Isiltasuna orain, Gernikako pilotarekoan Hirugarren setaren Lehendabiziko Zanto ikusteko Batzera joan da Erkiaga Aurrera go Goikoetxea Lekerika Goiko Endarrez jarri du pilota errebotean Altura orain Erkiagak Goikoetxea Aukera badu zerbait egiten saiatzeko, moztu, ondo, Erkiaga. Beharriz ere, goiko lanean. Gera ari da erantzukizuna hartzen. Jokoan dugun tanto honetan, orain Imanolen txanda da. Moztu, Erkiagak, arazorik ez. Erra, pelotaka da, goiko etxeak. Eramango du. Lopezek ezin izan duena, txokoan ederki utzi, azte tanto bukaera ari zertia garena. Bai, ez da bazko biherri zen, tanto bai buelta amon, rebotze hon bat, bi pelotazo eta aurrien topau eta tanto maitxo. Eta lehen ezagun, euren pelotiaz pixka-pixkate komodua daz, defenditu erretzua itxen dabe eta aldabe momentuen erazora pasau, ez da uparkatu aritek. Goiko saiatu da, nondik edo handik zuloren bat topatzen baina defensa lan on egin dute aurkariek, gero lota mozten ere saiatu da, baina ondo zaindu du horma espastergo aurrelariak eta berak aukera izan duenean ederki baliatu du, bat eta huts sakea Aritz Erkiagak oso diferente ari dira sakatzen biak Bai, Iñaki eskumiaz askoz be potentia, eh? Aritze ez da inoz izen eskumaz oso indartu jotekue, gero azkenen gortitan ez dauke bez bezue eguneko eunien eta igertzen jako, ez? Hala ere, sakea kentzeko moldatzen da, doik hori eta hori nahikoa irudituko zaio. López! Erekiagak azte utxe egin duen orain aukera hona zuen erasoan zehozer egiten saiatzeko bai, eta junda ez barrure reuteta junda alturia, zeinaki pasetan badan seguramente López lan txarretan ipinikoan baina beragan ikusten ez dugun utz bat indau pilota aldatu eta jokoa ea enbat aldatzen den Goikoetxeak aterako du Ordu eta laurden Neurketari ekin diotenetik Horitante izango da
Zego azaintzera joan zen López. Horixe pentsatu izango zuen Ari Zerkiagak. Eta Goikok badaki, sakea kentzen estadio, tanto erdia izango duela bere baitan Erkiagak. Ba, edo gehitxua, ez? Azkenien Gernikeko frontoi oso frontoa luzie da, eta Imanoleke txoku eta atzie bizeke zeintzi imposibilidad, eta aritzek ba, atzera pelotik hartan den momentu nik usitzen dugu López nun dagoen orduen ba. Erabakixe ondo hartu dau, ondo ezekuteten badu, tanto berana da eguneko egun. Erkiaga López Aritz aurrekoan Orixe bera egin nahiko zuen. Gara iziritxira atzealdera López pelota hori eramateko. Lekerika López Imanolek atzeratu, hartxe da Lekerika, izkarrean utzitako zuloa, probestu nahian, Goikoetxearen errebotea ona, Lekerika, Goiko, Leke, arruti pilota eskubizateratu, López Lasalea zai, Lekerika, Goikoren errebotea errebesez, jartzera joan da. Gaitzotu dintzaio, Ormaren ondoan Lekerikari. Ipar eta botatzeko keinu egin eta pilota luze txokotzi barrena. Goikoetxea. Leke. Ia estropez egin zuen Iñaki, kala ere, pelota ondo moztu du, erne beti bezala Ari Zerkiaga, niko zail hori eramaten maisua da. Lekerika. Ondo. Baita López ere. Zerkiaga gutz, bigarrena du, hirugarren set honetan. Bi tanto on egin ditu, baina baita bi huts garbi ere. Bai, bueno, oinguen Lekei laguntza sartu da, ez? Partidu zuen Iñaki ikusigu hori askotan itzen, poizu bat atzera monda boteko herri da sartzen, Aritzepe ondo itzen da hori, baina oinguen ez da sartu. Partida luzatzen eta gogortzen ari da, ordu eta laur den pasatxo. Ari Zerkiagak atzo buruz buruko partidako gorra jokatu zuen Jean Dominik Olaranen aurka. Buruzet behar izan zituen irabazteko lortu zuen helburua. Baina nekea pilatuta izango du unuzkero Eispasterkoak. Goikoren txakea. Erasoan azteko asmo, Zumaiarra, bizi-bizi dauka besoa oraindik. Lekerika. López. Imanol Berriro. Lekerika. Goikoetxea, aukerakoa du, txokoan engainatu, zanto. Iru eta bi. Pauso bat eskubira egin du Ari Zerkiagak ipar eta botako ziolakoa, baina ederki izkutatu du golpea, barruan lortu du tantoa, hiru eta bi urdinak aurretik. Bikaina. Bi tanto behar dituzte irabazeko, Goikoetxeak eta Lopezek, bat gehiago, hiru. Erkiagak eta Lekerikak. Gernikako jai alai pilotalekuan gaude. Gabonetako opena ikusten. Iñaki prest. Amar eta laur denera etorri bote egin eta sake ateratzeko.
ez du pasa bat bera ere egin. Erkiagak lau. Utz, orain goikot. Zartuko zuela ematen zuen. Zolako zartu, jundan. Ikusten izan da leken peloti jauzin godala, eta bai, konfiantza asko duke hor. Bote pronto, bote korreio zartzeko, baina bi pausa aurrera munda aire uken pelotie erregalo handize, eta altura honetan ondiuk egize. Sake orain, Aritz Erkiagaren esku. López. Lekerika. Eskubia Gernikarrak, bien tartean pelota jartzen saiatzeko. López. Eskubiztari dira bi atzelariak tanto honetan Goikoetxea. Luze aterako da rebotea. Erkiaga, Eskubiz. Bote egingo dio Lópezi. Ondo Zumaiarra. Lekerika. Goiko. Erasoan nazteko prest, baina aukera hobea ikusi arte itxaron egingo du Lekerikak. Erkiagak ederki utzi, tanto izan da hori, oso ona. Zelako ondo laga dauen barruen. Jakinda guinak iztala sartuko, Imanol nahiko atzien egon da, eta... Zoe lagata, tanto importantie, azkenan bi joan. Gaur ere, tanto sorta, dotore utzi du. Aritz Erkiagak. Zaparen gainean, bikain utzitakoa. Lau eta hiru, tantoa egin ezkero, beraiek irabazeko dute erronka. Lehen berituko aukera baliatzen, saiatuko dira bizkaitarrak. Aritz Erkiaga. López. Lekerika. López. Leke. Goikoetxea. Eskatu atzelariak. Hauz eginda. Sartu du pilota hori. Erasoan Goikoetxea. Lekerika errebez ez orain. López. Eraso guztiei aurre eginez. Atzelari gorria. Goikoetxea. Bipareta. Utz. Bukatu da Aritz Erkiagak eta Unai Lekerikak lortu dute bibikotea onarteko desafioa irabaztea. Azken unera arte lanari heldu behar izan diote. Bigarren seta 15 eta 14 galdu ondoren hiru berdinketa izan ditugu hirugarren setean, baina azkenean merezitako garaipena lortu dute Erkiagak eta irudietan duzuen etxeko semeak Unai Lekerika kantxon. Bai, ez, azken nien partidu emozionantia ikusigo, hirugarren zeta hoize dauk ez, bostera, tanto edan akile do bizi, berdinketak beukigu ez, eta azken nengo momentuen, ba, Goikok be, ea, launaku aurrezkuen eukidau, amago zentimetro goraua botababan tantu berana izango zen, baina txapie topau dago eta bueno, Aritz eta Leke garaia. Festa giroan jokatu duten partida amaitu berri da. Ondoren emakumeen partida ikusteko aukera ere izango dugu. Olatz Foruria berela izango da protagonistaren batekin. Nahi duzunean hitza eskatu, Olatz. Itxaroteko esan omen digu Olatz Foruriak, hemen musika volumen altuan jarrita daukate Gernika jaialari pilotalekuan, eta berehala joko dugu
irabazleak Ari Zerkiaga eta Unai Lekerika, galtzaileak Goikoetxea eta López lehendabiziko setean urrutik gelditu dira aurkariengandik, sei tanto soilik eginda, baina bigarrenean sensazio hobeak izan dituzte, oza, baina lortu dute partida luzatzea. Hirugarren setean aurkariek adina aukera izan dute iaia bukaera arte, baina Erkiagoen tantoek erabaki dute eta garaipena azkenean etxekoentzat izan da. Orain bai, Igo, nahi duzunean Ari Zerkiagarekin gaude. Aurrera. Pasondo, Gabon Ari, zorionak. Gabon, eskerrik asko. Bueno, garaipen estua, baina azken finean garaipena. Bai, horre garrantzitzu izan da lehen goz eta irabaztie, eurek igul pizkatu dut zartu diz. Guke jakindu dana emon bideule hau partidu irabazteko, gero bigarren zetin gauzak aldatu indiz, eurek oso ondo hasi ez dugu bastante txartu. Baina, bueno, azkerin parkatu dugu zeta, eurek irabazio, baina, bueno, gero bostera ba, edo zer alda pasau, ondo hasti eda garrantzitzu, eta azkerin ba, Iñakik pizkatarrez gabein dugu, eta ba, geure alde urten dugu. Goikori eta Lopezi batera irabazteak meritua dauka, baina bueno, zuek Gernikako txapeldunak zarete eta gaur ere txapeldun. Ba, guk etxien, unaiek etxien jolaztu dugu, publiku betiko modun ba, izugarri, eurek lagunduzku partidu irabazten, da ba, eurei eskerrak. Esan diguzu, bueno, iritsi zarenean pizka bat makalik egon zarela atzo jokatutare bai, nola sentitu zara? Ez dut, dana, perfecto, ez dut, uki esminik, eskantzaurik, ez ezebet, ja deskantzaute egon gara, eta hemen dana emoteko aukeri uki dugu. Titulu aldetik badakigu zuretzat ze urte oparoa izen dan, bueno, zuk ze balorazio egiten duzu? Oso, ona, emaitza aldetik, jokun ba, gero, temporada amaieran ba hasi gara geure mailara heltzen eta oin banakakuaz eta honeaz garaipenaz baia posik. Osondo ba zorionak berriz ere eskerrik asko Ariz Gabon. Ari Zerkiagak 5 Grand Slametik 4 irabazi ditu 2021 batean, azkenekoa Hondarribiakoa ezin izan zuen erdietsi, baina ordu arte jokatutako guztiak bai bera izan zen aurrelarien artean demoraldian titulo gehien, torneo gehien irabazitakoa. Azelarietan, gehien nabarmendutakoa Imanol López, berak Gernikakoa etzuen irabazterik izan, baina beste laurak bai, beraz, denboraldiko pilotariak bi hoiek izan dira, gero munduko kopare aipatu dugu, arestian jokatu dela, orduan irabazleak Goikoetxea eta Lekerika izan ziren, azitxapeldun gelitu ziren Erkiaga eta López. Nahi duzunean, bigarren elkarrizkatzarekin aurrera, Olatz. Ba, bai, bueno, Goiko eta López hor non baite desagertu dira, beraz, bueno, Lekerekin hitz egiteko aprobetsatuko dut lehenago, Gabon, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, haze partidua ikusi dugun, Gernikan bikain moldatzen zara eta beste behin ere erakutsi diguzu. Ba, hori oso partidu horre izan da, lehenengo zeta ba, oso onda hasi gara, euren normalien ez da bezit ditzen faioak tinda bez, da orden ba, aldie hartungo, baina ba, bigarren ez etiene topera hasie, lehenengo zei tantoak eurek egin da bez, gero bez, erratxa hon bat dukigu eta empate intzago, da gero ba, partidu oso ajunda eure bat gora, empate gu bat gora dolantzik, eta azkerin ba, malau, ba, euren alde jauzia, eta hirugarren zeta ba, bost tantutara, oso tanto luzik egon die, politxe, gogorrak, da azkerin ba, gura aldera jauze partia oso pozik. Etxean jokatzean, bueno, animoak badakigu noren alde dauden, baina zuretzat hori zer da presioa edo animoa? Nintzako presioa bapes, Ni horaz nizien animetan da besten da, ni gura tortzenaz, da niri asko uste jazteko harriak akorra beste nautie, hasi que gura bestetan, ba, beste segitzen. Bueno, ez dut bat duetatik iritsi berria zara, nola izan da ziklonen itxiera? Oso, azken egunek oso tristik, oso gorrak, frontoi bat zarratzi ba, ez da politxe, baina bueno, hori atzingatu da, oin aurrera segidu bigu, eta ia mendik hau txaitik horra, hemen txapelketak izabitzen dizen. Oso ondo ba, horrela den eta berriro ikusten garen, eskerrik asko, gozatu, Gabon. Eskerrik asko. Mutilen partida amaitu berria da, baina oraindik jaialdia ez da bukatu, iragarkiak ikusi, entzun eta berehala, nesken txanda izango da hemen, Gernika jaialai pilotalekuan.